Kaixo kaixo guztioi, Leire nauzue, Haurreskolak Partzuergoko formazioko teknikaria, eta bideo honetan zehar zuekin batera egongo naiz zaintza eta ekintzei buruzko gaia aztertzen eta honi buruz hausnartzen. Alde batetik, ikusiko dugu zaintza kontzeptua zertan datzan. Nola ulertzen dugun gaur egun zaintza hori, eta zer alde dagoen aspaldiko zaintza kontzeptu horren eta gaur egun haurreskoletan egiten dugun zaintzaren artean. Ondoren, sartuko gara ekintzekin, ekintzak zer diren, zeintzuk dira haurreskolako egunerokotasuna gehien errepikatzen ditugunak, zein da hauen garrantzia, eta zer gauza izan behar ditugun gogoan ekintza hauek aurrera eramaterakoan. Hau da, ekintza hauek nondik bideratu nahi ditugu gure haurreskola idealari begira. Esan bezala, zaintzarekin hasiko gara. Lehen diapositiba honetan, utzi dizuegu bideo txiki bat, zuek ikusi ahal izateko, zaintza kontzeptuari sarreratxo bat egiten dio, eta zaintza kontzeptuak urteetan zehar izan duen bilakaera ulertzeko balioko dizue. Hau da, nola ulertzen zen zaintza lehen, aspaldian, eta nola ulertzen dugu gaur egun. Izan ere, zaintzaren kontzeptu hori asko zabaldu da, lehen agian simpleagoa zen, bide batean zuzenduagoa zegoen, eta gaur egun aldiz, kontzeptu horren esan nahia, askoz gehiago zabaldu da, eta agian termino sakonagoa da. Aspaldian, zaintza, ulertzen zen gaixoak, haur txikiak edo, azken finean nolabaiteko menpekotasuna zuten pertsonak hartatzea zela batez ere. Aldiz, gaur egun zaintza ulertzen da pertsona guztiok, beste guztiei ematen diegun opari baten moduan. Asko gustatzen zain niri hitz hau, oparia. Zergaitik, pertsona orori eta noski batez ere normalean inguruan ditugunei, familiakoei, lagunei, laguntzen diegulako euren bizitzan ongizate fisikoa, psikikoa eta emozionala lortzen. Gure esku dagoen edozer eginda, hau da gure esku dagoen ekintzak eginda, beraien premiak asetzen saiatzen garelako edo laguntzen diegulako. Pertsona guztiok zaintzen dugu besteetaz, eta nolabait guztiok izaten gara zainduak ere. Beraz, guztionekin esan dezakegu zaintza ekintza multzo bat dela. Bestean premiak asetzen ditugula esan dugunez, kontuan izan behar dugu, premiak aldakorrak direla, askotarikoak izan daitezkela. Pertsonaen arabera, premia batzuk edo beste batzuk izan alditugula. Eta hori zezik, denboraren poderioz, gizartak jaso dituen aldaketak direla eta, premiak ere aldatu egiten direla. Denboran zehar, ikusi izan dugu, gizarteen premia horiek aldatu direnez, hezkuntza legeak egokitu behar izan direla, metodologia edo ikuspegi pedagogiko berriak sortu direla, eta baita aurrengan, aldaketa batzuk somatu ditugu, ez da? Adibide simple bat jartzarren, gaur egungo mundu digital, teknologiko honekin lotuta. Aspaldian, haurtzoak lokartzeko garaian, lasaitasun edo gozotasun giro hori lortzeko, zehazka kantak erabiltzen ziren, kontaktu fisikoa. Aldiz, gaur egun, oso ohikoa da aurrei musika jartzea, edota zabaian izartzoak proiektatzen dituen argitxo bat jartzea. Jarriko dugu beste adibide bat. Aspaldian, aurrak euren bizitzako lehen urteetan gehien bat etxean hasten zirenean, familiarekin denbora gehiago ematen zuten. Eta alderdi afektiboa beteagoa edo asetuagoa zuten. Aldiz, gaur egun, ikusi daiteke gizartaren bilakaerak aurrengan alderdi afektibo horretan gabezia batzuk sortu dituela. Izan daiteke agian, gaur egun etxean biziren helduak lanean aritzen direlako, eta hortaz aurrek denbora gutxiago ematen dutelako familiakoekin. Edo izan daiteke agian gure aurrek denbora gehiago ematen dutelako pantaila baten aurrean. Edo izan daiteke agian jostailu pilo bat dituztelako. Ez dakit, dana dalakoa. Esan nahi dudana da, gizartea aldatu dela. Eta hortaz, premiak, gure aurrek dituzten premiak ere aldatu direla. Eta guk, haurreskolan, zaintzaren kontzeptu horri buelta eman diogu edo buelta eman nahi diogu premia horiek asetu ahal izateko. Nola? Hau da, zer desberdintzen gaitu haurreskolei
beste haurtzaindegi batzuetatik edo aspaldian egiten zen haurren zaintza tradizional horretatik. Bueno, estimulazio goiztiarrak. Haurreskoletan noski jarraitzen dugu horren elikadura, osasuna, babesa eta horrelakoak bermatzen. Baina, garrantzia handia ematen diogu estimulazio goiztiarrari. Esan genezake, PowerPointean ikusten duzuen irudian, lehenengoko 4 alderdiak, osasuna, elikadura, zaintza arduratsua eta segurtasuna eta babesa, zaintzaren ikuspegi desberdinetan bermatzen direla, bai? Ikuspegi tradizionalean zein gaur egungoan, bai? Aldiz, estimulazio goiztiarra zaintzaren ikuspegi berrian gehitzen da gehien bat, bai? Hau da, aurreskolan barneatzen duguna edo aurreskoletan barneatu nahi duguna. Esan bezala, baia da aurren osasuna bermatzen dugu, aurra gaixo dagoenean, bai? Medikoak ematen dizkion botikak ematen dizkiogu, bestalde, elikaduran, noski, bermatzen dugu aurra elikatuta, ondo eta osasuntzu elikatuta egotea, aurraren zaintza arduratsua egiten dugu, eta noski, aurraren segurtasuna bermatzen dugu, aurrak mina hartu ez dezan, baita espazio eta material seguruak eskaintzen dizkiogu, eta bar, bai? Azken finean, aurrak ezin direlako bakarrik babestu, ezta? Eta guk babestu behar ditugu. Azkenik, estimulazio goiztiarraren bitartez, hau da, estimulazio sentsorialaren bitartez, aurraren garapen integrala sendotu egiten dugu. Nolabait, eta tamalez, estimulazio goiztiarraren kontzeptuak gaizki interpretatzeko joera dago, bai? Batez ere, garapen fisiko eta motorra hartzen direlako kontuan, alderdi soziala eta afektiboa desitzuratuz. Baina, ez da horrela, estimulazio goiztiarrak ez dauka zerikusirik soilik aurraren alderdi fisiko eta motorearekin. Baizik eta alderdi fisikoaz gain, kognitiboa, soziala eta afektiboarekin ere, hau da, garapen integralarekin daukalako zerikusia. Gaur egun, gizartetik zabaldu izan da pentsaera bat, esaten duena, guraso edo familiakoek aurra estimulatu egiten dutela, bai? Baina, benetan horrela alda? Gizartean uste da estimulatzea dela aurra jardueraz betetzea, uneoro okupatuta egotea, ez? Jostailu asko izatea, baina beste ikuspegi batetik begiratzen badugu, hotz gure hezkuntzako profesionalen ikuspegitik, hori sobreestimulazio moduan ulertu genezake, ezta? Gaur egun alderdi kognitiboa asko estimulatzen da, bai? Baina hau garapen integrala lortzeko alderdietako bat besterik ez da. Beraz, aurreskolan, alderdi guztiak estimulatzeaz arduratzen gara aurrak garapen integrala lortu dezan. Judith Falkek esan zuenez, pertsona baten osasun mentala lehen haurtzaroan jasotako zainketen kalitatetik abiatuta eraikitzen da. Onak izan badira, ez gara konturatzen. Aldiz, egokiak ez badira, gauzak ondo ez badoaz, pertsona gaizki sentitzen da. Baina ez zaintzaren kalitate faltagaitik, ondoez orokorra sentituko duelako, bai? Ondoeza sentituko duelako. Honekin, zer azpimarratu nahi dugu? Kalitatezko zainketen garrantzia, bai? Eta lehen aipatutako alderdi guztiak ondo bermatzaren garrantzia, bai? Aurraren, azken finean, ongizatea da garapen integrala lortze aldera. Lehen esan dugu, zaintza bermatzeko edo zaintza hori aurrera eramateko ekintzak egiten ditugula. Beraz, nola ulertzen ditugu ekintzak? Helburu multzo bat lortzeko burutu behar diren akzio, egitasmo edo proiektuak dira ekintzak. Aurreskolako testuinguruan kokatzen bagara, eta hortaz aurren zaintzari erreparatzen badiogu, zaintza hori egiteko ezitzaiok burutuko genituzken ekintzak gehien bat hauek izango liratezke, bai? Alde batetik jolasa edo jolasteko aukerak planteatzea, esperimentazio egoerak sortzea, altxorraren otarra edo altxorraren saskia edo jolas euristikoa egiteko aukera ematea, ezinbestekoak ditugun egunerokotasuneko errutina osasuntzuak, hau da, higienea, otorduak, bestalde, hizkuntza eta arrosanamendua lantzeko ekintzak eta azkenik erronkak proposatzea. Hemendik aurrera joango gara hauetako ekintza bakoitza banan-banan aztertzen, zer diren, zer garrantzia duten eta zer izan behar dugu hezitzaileok kontuan.
Hasiko gara jolasarekin. Haurren bizitzan hain funtsezkoa den jolasarekin. Sarreratxo bat egingo diogu gaiari PowerPointean txertatuta duzuen bideoarekin eta ondoren birpasatuko ditugu jolasari buruzko zenbait alderdi. Beraz, klik egin eta bideoa ikusi. Bueno, jolasa unibertsala, atemporala eta barrutik kanpora doan ekintzazkea da. Haurra bera protagonista izanik. Horren bestez, esan daiteke jolasak ez lukela frustraziorik eragin beharko, ez duelako helburu jakinik. Bai? Jolasa kulturala izanik, ezinbesteko ekintza da pertsona bakoitzarekiko, elkarbizitzarako eta bizitzarako. Nazio Batuen erakundeak babestu zuen haurren eskubideen konbentzioan, 1989an, 31. artikulu horrek berretsi egiten du haurren jolasteko eskubidea. Gure bizitzako lehen hilabete edo egunetatik hasten gara jolasten. Bai? Jolasak berezko gaitasuna du helduak eta haiek barnean daramaten aurra harremanetan jartzeko. Bai? Zentzu horretan oso garrantzitsua da ohartzea jolasa adierazteko modu bat dela. Eta haren bitartez pertsona bakoitzaren pentsaera eta sentitzeko modua islatzen direla. Gorputzaren eta zentzumenen garapena ere sustatzen du jolasak, bai eta aurren pentsatzeko gaitasuna eta sormena ere, bai. Komunikatzeko, sozializatzeko eta garapen moralerako tresna ahaltzua da baita, bai eta emozioak adierazteko eta kontrolatzeko tresna bat da ere, bai. Oreka psikikoa eta osasun mentala sustatzen dituena. Haurrak jolasten ari diren bitartean, alde batetik, haien bizitzaren sentimenduak islatzen dituzte, emozioa, alaitasuna, kuriositatea, eta bestalde, ekintzak berak eragin izugarria du haurren garapenean, esparru guztietan, psikomotorrean, mentalean, afektiboan eta sozialean. Jolasaren bidez, haurrek bere abileziak erakusten dituzte, norgehiagokan aritzen dira, eta zailtasunak gainditzen dituzte bere autokontzeptua sendotzeko eta bere mugak probatzeko. Beraz, laburbilduz, esan dezakegu hezitzaileok haurraren jolasa behatuz gero, haurrari buruzko informazio pilo bat batu genezakela. Eta hortaz, haurra ezagutzeko bide bat dela. Hori dela eta, esaten dugu jolasa haurraren barne munduaren ispilu dela. Gu ez ezik, beste profesional batzuk ere erabiltzen dute jolasaren behaketa informazioa biltzeko, bai? Adibidez, badakigu haurrak gehien bat jolasa eta marrazketaren bitartez komunikatzen direla, eta hori dela eta haurrekin egiten diren psikoterapia saioetan profesionalek estrategia horiek erabiltzen dituzte haurrari buruzko informazioa jasotzeko, hau da. Jolasa eta marrazkiaren bitartez jasotzen dituzte datuak. Baina, gure kasuan haurreskoletan, agian marrazketa baino, agian jolasa behatzeko aukera gehiago dugu hezitzaileok. Eta honen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Jolasa bi modutan ulertu dezakegu. Alde batetik, Ana Tardosek esan zuenez, Emi Piklerren alaba zana, jolasa haurren bizitzako oinarrizko elementua da. Alde batetik, haurren mugimendu nahiak asetzen dituelako, bere ezagutza eta esperientziak aberazten dituelako, mundua ezagutzeko tresna bat delako, inguratzen gaituzten objektuen propietateak eta funtzioak ezagutzea ahalbidetzen diolako haurrari, eta trebetasunak lantzen laguntzen diolako. Baina, bestalde, bada jolasa ulertzeko beste modu bat. Izan ere, hezkuntza tresna eraginkor gizare hartzen dugu jolasa. Zergaitik, jolasak ahalbidetzen duelako nork bere burua ezagutzea, mundua ezagutzea eta esploratzea, sentimenduak adieraztea, gatazkak sortzea, sozializatzea edo harremantzea, partekatzen ikastea eta ikertzea. Ikusi daitekenez, jolasa funtsezkoa da haurren egunerokotasunean eta gure bizitzan. Eta gainera, gauza asko eta asko ematen dizkigu, eragiten dizkigu, transmititzen dizkigu. Beraz, guk, hezitzaileok, ezinbestekoa dugu haurrei jolasteko aukerak ematea. Jolas esperientziak ematea, bai? Eta horretarako,
ondo ezagutu behar ondo ezagutu behar dugu zein motatako jolasak egin genitzake, bai? Ze helbururekin, ze ezaugarri izan behar dituzte jolas horiek, beraz, goazen hauek ezagutzera. Alde batetik, jolasa bera, jolas konkretu baten sartu gabe, honako ezaugarriak izaten ditu, bai? Alde batetik, jarduera atsegingarria izaten da, da, jostagarria, gozagarria, divertigarria, jolas librea da, berezkoa eta borondatezkoa, helburu zehatz batekoa, helburu hori jolastea izanik, espazioa eta denboran mugatua dago, ekintzailea da, bai, jarduera dakarberarekin, sortzailea, hau da, errealitaterekin loturiko fikzio bat sortzen du, eta, azken finean, jolasa ikaskuntza da ere, ez? Eta aurren mugimendu nahiak asetzen dituen jarduera fisiko oso ona izan daiteke ere. Haurreskolatan ematen den jolasari erreparatzen badiogu, ziurrenik, egunerokotasuneko denbora gehiengoan jolas librea emango dela, ezta? Hau da, jolasari non aurrak erabakitzen duten zerekin jolastu, nola, noiz hasi, noiz bukatu jolas hori. Jolas mota honetan, hezitzaileak ez du jolasa zuzentzen, ez du oztopatzen, eta beraz, zein esan dezakegu dela hezitzailearen rola jolas honetan? Material eskaintza egokia egitea. Bai, alde batetik, material egokia aukeratzea, beharrezkoa bada hauek aldatzen joatea, eta noski material horiek modu erakargarrian aurkeztea, bai? Horren interesa eta kuriositatea pizteko. Jolas librean erabiltzen diren materialak oso anitzak dira, proposatzen diren materialak edo jolasek helburu desberdinak izaten dituztelako, bai, adibidez, planteatuko ditugu hainbat jolas mota, hainbat material mota, bai? Alde batetik, jolas sentsorialak ditugu, ukitu, zurrupatu, begiratu. Jolas hauek zentzumenen bidez beren ingurunea esploratzen eta ulertzen laguntzen diete umeei. Objektuak ukitzeak eta zurrupatzeak endurei eta zaporei buruzko informazioa lortzen ahalbidetzen die. Eta zentzumenak eta alderdi motorrak garatzen laguntzen du ere. Bigarren jolas mota kukuak edo eskutak eta jolasak. Eskutatzeko eta bilatzeko jolas sinpleek objektuaren iraunkortasuna, aurre hartzea eta harridura ulertzea sustatzen dute. Bai, gainera, hezitzaileekiko lotura afektiboa indartzen dute. Bestalde, imitazio jolasa, bai, ekintzak imitatzea. Hala nola, eguneroko jarduerak irudikatzen dituzten jostailuak erabiltzea, eskuaren eta begiaren arteko koordinazioa garatzen laguntzen du, eta gizarte rolak eta portaerak ulertzea sustatzen du. Bestalde, liburuen esplorazioa. Haurtzuek irakurri ezin badut ere, irudi distiratsuak dituzten oihalezko edo kartoizko liburuekin elkarreraginean aritzeak ikusmena, entzumena eta ukimena garatzen laguntzen du. Eta etorkizunean irakurtzeko maitasunaren oinarriak ere sartzen ditu. Mugimendu jolasak ibiltzeak eta beste mugimendu jolas batzuek garapen motor lodia eta koordinazioa sustatzen dute. Haurrek beren ingurunea modu aktiboan esploratzeko aukera ere ematen dute. Eraikuntza jolasak. Haur txikiak oraindik egitura konplexuak eraikitzen ari ez diren arren, bloke eta jostailu metagarriak manipulatzeak eskuaren eta begiaren arteko koordinazioa eta mugimen trebetasun finak hobetzen ditu. Manipulazio jolasak, objektuak ala nola jostailu bigunak edo sarata egiten duten jostailuak, honek hartu eta manipulatzeak eskuzko trebetasuna eta ukipen kontzientzia garatzen laguntzen du. Ur jolasak, demagun bainuontzian, urarekin edo urontziekin jolastea divertigarria eta hezigarria izan daitekela. Aurrei, testura, temperatura eta volumen desberdinekin esperimentatzen laguntzen die, eta eskuaren eta begiaren arteko koordinazioa ere sustatzen du. Jolas paraleloa. Etapa honetan, haur askok jolas paraleloan parte hartzen dute. Alde batetik bestera jolastuz, elkarren artean zuzenean
elkarreragin gabe, egia esan, bai, baina, bueno, paraleloan jolastuz. Horri esker, jolasa banaka azter dezakete, beste haur batzuen presentziara ohitzen diren bitartean. Azkenik, jola simbolikoa, aurrak objektuak erabiltzen hasten diren inean, beste gauza batzuk irudikatzeko, telefono bihurtzen den bloke bat kasu, edo jola simbolikorako gaitasuna garatzen ari dira, bai? Eta horrek pentsamendu kognitiboaren aurrerapena adierazten du. Garrantzitsua da adieraztea haur bakoitza bakarra dela, bai? Eta jolasaren interpretazioa alda daitekela. Haurrak jolasean nola parte hartzen duten eta nola erreakzionatzen duten ikustea da gakoa, bai? Horrek bere garapen emozionalari, sozialari, kognitiboari buruzko argibide baliotsuak emango dizkigulako. Askotan pentsatzen dugu, eta agian txarto pentsatuta dago, haur guztiek jolas librean aritzeko kapazak direla. Baina tardo zen aburuz, seguru sentitzen den eta oinarrizko beharri esan fizikoak azetuta dituen aurra soilik jolas daiteke postasunez. Zer esan nahi du honek? Aurrak jolas librean egoteko prest egon behar duela, bai? Eta prest egote hori lortzen dela aurra seguru sentitzea lortzen dugunean, eta bere beharrak asetzen ditugunean. Beraz, zer egin genezake edo zer izan genezake kontuan ezitzaiok horretarako? Alde batetik, jolasteko eskainiko diegun denbora antolatzerakoan, kontuan izan hauen erritmoak, aurren erritmoak. Behar izanak, nahiak baita ere. Bestalde, espazio aproposa erabili, bai, espazio zabalak, elkarri sostopatzeko modukoak, segurtasuna bermatuko dutenak. David eta Pelek ematen diguten hirugarren gomendia da, objektuak eta materialak aukeratzerakoan, aurren gaitasun motorrak eta interesak kontuan hartzea, bai? Eta material desberdinak eskaintzea, bai, forman, bai, kolorean, tamainan, pisuan. Eta azkenik, zitzaileok behatzaileren papela edo rola hartu behar dugula. Honek ez du esan nahi, inola ere eskuartzerik egin ezin dugunik, bai? Orokorrean, eta aurra gogotsu jolasten ari den bitartean, behatzaileak izango gara, bai? Baina aldiz, egoeraren bat suertatzen bada, gatazkaren bat agian, edo aurrari behar fizikoren bat asetu behar diogula, logure dala, edo kaka egin duela, kasu horretan, bai eskuartuko genukela. Uzten dugu jolas librea alde batera, eta sartzen gara eguneroko beste ekintza batekin. Esperimentazioa. Zer da esperimentazioa? Badira aurrentzako zuzeneko esperientziak, bai? Material batzuk eskaintzen zaizkie, eta aurrak material horiengan eragitean, material horien portaera ikusten dute, bai? Hau da, material horri zer gertatzen zaion, zer egiten duen, nola erantzuten dion aurrak manipulatzen duenean. Esperimentazioaren bitartez, aurrek behatu eta manipulatu egiten dute. Eta honek ingurua ezagutzeko aukera emango die. Ez bakarrik ingurua ezagutzeko, baizik eta gorputza, objektu eta espazioaren arteko erlazioak landuko dituztela ere. Aurrei, beren sormenetik abiatuta esperimentatzen utzi behar diegu, bai? Ez bakarrik sormena lantzen dutelako, baizik eta zeharka, beste gauza asko lantzen dituztelako ere, ahozko komunikazioa, ez ahozko komunikazioa, mugimendua, eta noiz edo nola landu dezakegu esperimentazioa aurreskolan. Lehenik eta behin, esan beharra daukat, esperimentazioa dekretuan aipatzen dela. Beraz, derrigortzat jortzen dugula hau egitea. Baina, agian, aurreskolatik aurreskolara askotan aldatzen da, zein maiztasunekin egiten dugun esperimentazioa. Bai, batzutan, esperimentazio saioak ekintza berezi moduan egiten dira, bai, astean behin, edo hilabetero, edo, noizean behin, baina, aproposena litzateke ahal den heinean, ze badakit askotan ezin dela, baina ahal den heinean esperimentazio txoko bat gelan finko izatea, bai? Irakurketa txokoa, txokola zaila edo eraikuntzen txokoa daukagun moduan, esperimentaziorako txoko bat izatea egunero eskuragarri. Altxorraren zazkia edo altxorraren otarra eta jolas heuristikoa. Berdin alda?
Ez. Jolas heuristikoa altxorraren saskiaren jarraipena da, bai? Edo alderantziz begiratzen badugu, altxorraren saskia jolas heuristikorako sarrera bat da. Edozein kasutan, denbora mugatu batean egiten den jolasa da, eta jolas horretan jolasteaz gain, bere berezitasuna da eguneroko objektu desberdinekin aritzen direla gure haurrak. Objektu horiek esploratu, manipulatu, sailkatu, jaso egiten dituzte, eta honekin objektu honen ezaugarrietaz jabetzen dira. Jolasten ari diren bitartean edo ekintzak iraun bitartean, hezitzaileak ez du esku hartzerik egiten, baina horrek ez du esan nahi paper oso garrantzitsua ez duenik. Hemen hezitzaileak bere biziko garrantzia du, bai? Alde batetik ekintzaren prestaketan, hau da, materialak aukeratzean, eta baita ondorengo fasean, bai, haurren behaketa egiten. Esaten dugunean nolabait etxeko gauzak edo elementu naturalak edo egunerokotasunekoak erabiltzen direla, agian etortzen zaigu burura material hau aukeratzea erraza dela. Baina inondik inora, egunerokotasunean objektu asko ditugu aukeratzeko, eta guk geuk baloratu behar dugu material hori aproposa den, segurua den, tamainagokikoa, manipulatzeko erraza, kopurua, forma, kolorea, material aukeratzea aurretiko hausnarketa handia behar du. Eta hori da gure lana, hezitzaileon lanik potoloena, hausnartzea. Eguneroko errutina osasuntsuak. Askok errutinak edo koreografiak hitzarekin ezagutzen dituzuenak, baita zaintza txikiak izenarekin ere. Ordea, niri txikiak baino nahiko potoloak eta garrantzitsuak iruditzen zaizkit. Honi buruz hitz egitean, ez dugu azalduko hauetako errutina bakoitza nola egin behar dugun, bai? Nola kendu mukiak edo nola aldatu pardelak. Baina, bai azpimarratu nahi dugu, kalitatezko errutina osasuntsuak nahi ditugula. Eta zer da kalitatezkoa izatea? Benetan duen garrantzia ematea, eta hori kontuan izan da jokatzea, bai? Piklerrek erakutsi zigun bezala, zaintzen momentua ez da haurren beharrak asetzeko soilik. Hezitzaile eta haurra elkar ezagutzeko, haurrak bere buruaz kontzientzia hartzeko, eta segurtasuna garatzeko, egitaren plazerra sendotzeko, eta autonomia garatzeko momentua da. Beraz, aurrei pardela aldatzen diegunean, pardela soilik gaude aldatzen? Edo gaude atxikimendua sortzen, edo sendotzen, kontaktu fisikoa bilatzen, aurrarekiko hurbiltasuna, gure hizkuntza lantzen aurrarekin, elkarrizketak izaten ditugu. Errutinen momentu txiki horiek bere biziko garrantzia dute, bai? Eta hauek aurrera eramateko hainbat gauza izan behar ditugu kontuan. Adibidez, errutinetan kalitatea bermatzeko beharrezkoa daukagu denbora hartzea, bai? Ezin gara korrikan ibili, tita azkar batean pardela aldatu eta gaurrengoaren txanda, ez? Momentu horietarako denbora hartu eta denbora aprobetxatu eta gozatu behar da, bai? Bestalde, aurrei errespetua zor diegu, bai? Errespetua balio sozial eta etikoa den lez. Zer esan nahi dut horrekin? Askotan, adibidez, aurrek mukiak dituztunean, aurrari mukiak kenduko dizkiogula esan orduko ja dakagula sapia bere sudurrean, bai? Edota aurraren atxekaldetik besoarekin inguratuta mukiak lapurtu egiten dizkiogula. Ez ditugu mukiak lapurtzen. Errespetuz jokatu behar dugu, aurra errespetatu behar da, eta noski bere beharrak eta nahiak ere, bai? Aurreskola askotan ikusi daiteke jada aldatokietan adibidez, pardela zutik aldatzeko heldulekuak daudela, hau oso aproposa da, horrek pardela etzanda aldatu beharrean, askotan zutik egiten nahi dutelako, bai, hortik goitika ingurua behatzen dutelako, kuskusiatu egiten dutelako, ikusten ari delako gela bera, pardela aldatu bitartean, eta, zer gehiago egin dezakegu kalitateari bermatzeko, aurrekin hitz egin, bai, elkarrizketak izan, aurrekin ditugun nola baita esan da intimitate une horiek, hau da, aurra eta hezitzailea soilik daudenak, momentu oso bereziak dira atxikimendurako. Eta, atxikimendurako ez ezik ere, elkar komunikatzeko, bai?
Aurrek izan daiteke oraindik ez jakitea hitz egiten, baina kontuan izan behar dugu gu garela, hezitzaileok garela, hizkuntza hori bereganatzen joateko informazio iturri bat, informazio iturri potolo bat, bai? Entzun egiten dute hitz egiten dugunean, zer nolako hiztegia erabiltzen dugun, zer nolako galderak egiten dizkiogun, erantzuteko espazio bat ematen diogun edo ez, aurrari zuzentzen ari garen edo ez, aurrekin egunero komunikatzen gara eta komunikatu behar gara. Eta errutinak bereziki hizkuntza lantzeko eta atxikimendu hori lantzeko ere momentu oso aproposak dira. Beraz, eman diezaiegun behar duten denbora, errespetua, garrantzia eta gozatu dezagun momentu hauetaz. Aurkezpeneko diapositiba honetan, errutina osasuntzuei buruzko bideo bat duzue, beraz, hartu tartetxo bat ikusteko eta jarraituko dugu. Lehen aipatu dugun bezala, hezitzaileok aurrekin eta alderantziz aurrak hezitzaileekin etengabe komunikatzen gara. Modu desberdinetan, batzutan itxizko komunikazioaren bidez, beste batzutan begiradarekin, keinuekin, negarrarekin, gure jarrerarekin, modu askotan komunikatzen gara. Zein edo zein izan komunikazio bidea, egunero eta uneoro komunikatzen gara. Bai, hori dela eta hezitzaileak aurrekin hizkuntza eta arrazonamendua zeharka lantzen dugu aurreskolan, egun osoan zehar. Egia esan, aurreskolan edozein momentu izan daiteke proposa hizkuntza eta arrazonamendua lantzeko. Bai, aurrak jolas librean ari direnean, bai errutinetan, bai harrera garaian. Hezitzaileon ardura da komunikazioa sustatzea, bai? Eta komunikazio egoerak sortzea. Adibidez, adibide gutxi batzuk emateagaitik. Bazkaltzen ari garela, otorduetan, otorduen inguruko hiztegia landu dezakegu, koilara, sardezka, asko gutxi kontzeptuak, edota jolasean ari garela, animalien soinuak imitatu ditzakegu, onomatopeiak erabili, abesten ari garela adibidez gorputza tal aukitzeko abestiak erabili, eta noski ipuinak, bai, ipuinak aurren eskura jarri alditugu eta ipuin kontaketak egin baita. Hau dira ideia batzuk, baina egia esan hainbeste dira egin daitezkeen hizkuntzarekiko ekintzak, ezin ditugula denak ez da gehienak ere aipatu. Bai, hori bai, kontuan izan komunikatzen garenean, hau da, beti, gauzei izena jarri behar diegula, bai? Objektu, jostailu, ekintza, pertsona edota emozioei besteak beste izena jarri behar zaie. Azpimarratu nahiko nuke emozioen hitz hori. Gaur egun, adimen emozionala edo emozioen lanketa hori pilpilan dagoen gai bat da. Emozioak nola landu aurrekin eta batez ere nola landu emozioak aurreskolan, ezta? Hasteko, simple, esan bezala, emozioi izena jarri behar zaie, bai. Demagun aur bat negarrez hasten dela, haserretu dalako, frustratu dalako, edo, dena delakoa, bai. Hezitzaileok, esan halko genioke, haserrean zaude? Etorri nahi baduzu nire besoak eskaintzen dizkizut. Edo, agian, tristean zaude? Edo alderantzizkoa, pozik baldin badago aurra, ze pozik zatoz gaur aurreskolara? Bai, sentimenduei, emozioi izena jarri behar diegu. PowerPointean daukazue irudi bat, bai, irudi horretako pertsonaiak aurkeztu nahi dizkizuet. Hauek dira miedo, asko, alegria, ira eta tristeza, bai? Eta dira pelikula bateko protagonistak. Ez dakit pelikula hori noizbait ikusi duzuen, Inside Out edo Del Revés deitzen da, eta honek esaten diguna da edo botatzen digun mezua da, emozio guztiak direla beharrezkoak, bai? Emozio guztiak sentitzen ditugula eta gure buruari emozio horiek sentitzeko baimena eman behar diegula. Batez ere, emozio horiek ezagutu alizateko, bai? Gure aurreskoletan emozio guztientzako lekua daukagu, aurrek zein hezitzaileok emozio horiek sentitzea eta adieraztea nahi dugu. Eta emozio horiek, azken finean, empatia sortzen laguntzen digute. Emozionarira, hemen duzue bideotxo bat ikusteko. Azkar batean azalduko dizue nola komunikatzen garen eta zein informazio transmititzen dugu kontziente edo inkontzienteki, bai? Bertan,
emozioak eta hauekiko empatia sortzea ere sartzen da. Eta horretarako hezitzaileek beraien emozioak ezagutzearen eta adieraztearen eta bideratzearen garrantzia azpimarratzen du, bai? Emozio guztiak onartu egiten ditugu eta emozio guztiak errespetatu egiten ditugu haurreskoletan. Haurreskola emozionala sortu nahi dugu. Tira, azalpen bideo honekin bukatzeko, azken ekintzaz arituko gara, bai? Kasu honetan, dekretuak aipatzen digun zerbait da, erronkak, hain zuzen ere, eta zer da erronka, zertarako behar ditugu erronkak, eta nola planteatu dezakegu hau haurreskolan. Bueno, erronkak dira, haurreskolan planteatzen ditugun egoera problematiko batzuk nola baita esatearren, hau da, haurrak jartzen ditugu egoera batean non arazo, problema, oztopo, behar bat duten, normalean egoera errealak planteatzen ditugu, eta haiek honik konponbidea eman behar diote. Hau da, egoerak sortuko die berezko jakin-mina, interesa edo beharra, eta honek bultzatuko die konponbideak bilatzera. Azkenean, erronkak planteatzen ditugunean, egoera motibatzaile bat planteatzen dugu aurrentzako. Egoera erreal bat, eurek gainditu behar dutena, eta noski guztionek ikasteare ahalbidetuko diena. Ikasteaz gain, erroke baituzte beste onura asko eta askoz. PowerPointean bertan hainbat zerrendatuta dituzue. Adibidez, erronkek ezagutza berriak eskuratzea ahalbidetzen dute, parte hartze aktiboa sustatzen dute, jakin-mina eta motivazioa baita, sormena garatzeko eta pentsamendu kritikorako lehen urratsak emateko balio dute, empatia, komunikazioa eta arazoen ebazpena moduko trebetasuna garatzen laguntzen dute, erabakitzeko gaitasuna garatzen da baita, eta benetako bizipenekiko eta haien inguruko komunitatearekiko lotura bat dago. Hau oso garrantzitsua da, bai, euren benetako bizipenekiko, euren errealitatearekiko lotura bat egiten dute. Eta azkenik, ikaskuntza pertsonalizatua ahalbidetzen du, bai? Zer esan nahi du honek? Haurrek zailtasun maila desberdinetako erronketan lan egingo dutela, bai? Haurraren ezaugarriak edo gaitasunak zein izan, zailtasun bateko edo beste bateko erronkak planteatu ahal ditugula. Azken finean, asko dira, erronkek dituzten onurak, oso garrantzitsua da eta oso interesgarria da errealitatearekiko daukan lotura hori eta konponbideak bilatzearen helburu hori. Beraz, erronka hauek haurreskolan praktikan jartzera gonbidatzen zaituztegu. Aritu gara luze zaintzaz, estimulazio goiztiarraz, haurreskolan aurrera eramaten diren edo aurrera eraman diren ekintzetaz, garrantzia duten hainbat alderditaz, eta agian hausnartzeke ditugun beste batzuetaz, bai? Beraz, orain, hartu tartetxo bat, bakarka, taldeka hauetaz hausnartzeko, eta beti bezala zalantzarik edo ekarpenik baduzue, edota zuen hausnarketak gurekin elkarbanatu nahi baituzue, zalantzen postontzian utzi ditzakezue. Besterik gabe, kideok, agur eta ondo izan.